Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti izaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoa. Eta pakera errean jainko gozakei. Hain handia eta ez zaitugulako, gorazu, erenkatuazu, gorespen zuri, hauspezagu eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko darrege, jaunko aitatu zireaduna. Jauna zen bakar Jesukristo, jainko jauna, jainkoaren milos eta erizeme. Zukentzen zezu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen zezu munduko pekatua, entzun gureria. Aitaren eskubialdean karele izan duzu, erruki jauna. Zubakarrik santua, zubakarrik jauna. Zubakarrik jaunikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren agintan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna. Egizu, Tomas Apostolu Santuaren jaia pozez ospatzen degunok, indar gaitzala beti haren otoitzak. Eta hark jauntzat aitortu zuen zure seme Jesu Kristogan sinetsiz izan dezagula bizia, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Efesotarrei, senideok, etzerate arrotzak, ez etorkinak, santuen herriko eta jangoikoaren etxeko baizik, apostolu eta profeten oinarri gainean eraikiak zaudete, Jesu Kristo bera giltzari dela. Honengan eraikita bailijoa gora etxe guztia, Eliza santu izateraino jaunagan. Honengan ari zerate zuek ere eraikitzen berarekin batean, jangoikoaren bizitoki izateraino espirituagan. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa. Zoazte mundu guztira eta otsegin berri ona. Zoazte mundu guztira eta otsegin berri ona. Goretxazue jauna atzerri guztiak, goraipa ezazue herri guztiak. Sendotu baitu guregan bere maitasuna, eta beti-betiko dago haren leialtasuna. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Joanen liburutik. Tomas amabietako bat bizkia zeritzana, ez zegoen besteekin batean Jesus etorri zenean. Beste ikasleek esan zioten, jauna ikusi dugu. Tomasek ordea, haren eskuetan hiltzezuloak ikusten ez baditut, nire behatza haren hiltzezuloetan sartzen ez badut, eta nire eskua haren saietxean ez dut sinistuko. Handik 8 egunera berriz ere barruan zeuden ikasleak eta Tomas haiekin. Sartu zen Jesus, ateak itxirik zeudela, eta haien erdian zutik onela esan zien, bakea zuekin. Gero Tomasi, ekatzu behatzori, ona hemen nire eskuak. Ekatzu esku hori, eta sarrezazu nire saietxean, eta ez izan sinis gogor, siniste du baizik. Tomasek erantzun zion, ene jauna eta ene jangoikoa, eta Jesusek ikusi nauzulako sinistua duzu. Zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Jaunak esana. Tomas apostoluaren jaia ospatzen ari gara gaukoan liturgikoki, esan genezake Vatikanoko bigarren kontzilioak burututako erreforma liturgikoak kokatu zuela gaurko egunez, uztailaren 3 Tomas apostoluaren festa. Lehen
Vatikanoko bigarren kontzilioaren aurretik abenduaren 21 ospatzen zen. Baina garai liturgiko bereziei halako indarra eman nahi ez, saiatu zean Elize halako santuketa egunez aldatzen. Batez ere, abendu aldian tokatzen baizen, azken astean, eta horregatik aldatu zuen Elizak eta uztailaren 3 jarri. Eta gaurkoan ospatzen ari gera Tomas apostoluaren jaia. Ohartzen gera, evangelio irakurtzen degularik, evangelioak ez duela bilatzen apostoluak gure begietan superheroi batzuk bezala aurkezten, dena ongi egiten zutenak edo dena ikaragarrizko gaitasunak zituztenak bezala, eta ez da saiatzen hortan evangelioa. Esan genezake, guretzako apostoluek oso eginkizun garrantzitsua daukate. Eta Jesusek nahi izan duzuen bere Eliza haien zimenduen gainean, haien pilaren gainean eraiki. Gure fedea apostolikoa dela, esaten dugu, haiek ikusitakoa guri aiatu zaigulako. Haiek transmititu zieten beste batzuei, haien odola isuriz nola bat ere, haien lekokotza horri indarra eman zioten, eta gure ganaino aiatu da haiek ikusitakoa, haiek entzundakoa, haiek kontatutakoa. Horregatik garrantzia handia dukate, baino, ohartzen gera evangelioak ez duela errealitatea aldatu nahi. Eta aurkezten dizkigu dira bezalakoak. Beren, esan genezake, ahuleziak, pekatuak, bildurrak, buru gogorkeriak, defektuak agertzen dira. Ez erabat, ez da evangelioa, ez da esateko modu nolako tratado psikologiko bat apostolu bakoitzan, baino ohartzen gera ez dituela horako gauzak izkutatzen edo nola bai ere aldatzen edo makilatzen, baizik eta garbi agertzen zaizkigu. Esate baterako, Pedro agertzen zaigu nola ikaratu zen, nola 3 aldiz ukatu zuen Jesus, eta gauza guzti horiek, bestetan agertzen zaigu Pedro buru gogor bezala, Jesus ikasurik egin gabe eta horako gauzek, eta Tomas agertzen zaigu gaurko evangelioan entzun dugun modun, hain zuzen ere, berak ez zuela sinistu. Ez zen ez da bere adiskideetaz ere fidatu. Pentsatu behar dugu, Jesusek behin baino gehiagotan, egia da modu misteriotsuan, baino behin baino gehiagotan aipatu zuen, lehendikan ere piztuko zela. Baino apostoluek ez zuten entenditu, eta hau ez da bakarra Tomas, beste ere egoera berean egondu ziren. Gero, Jesusen piztuera ondorean, bakoitzak bere fede prozesu pertsonala eduki zuen. Eta evangeliotan agertzen zaigunez, behintzat sinisten aurrenekoa Joan izan du zen. Hilobian sartu, eta han Jesus nola bat ere estaltzeko erabilitako maindirek eta zapiak eta ikusi zituelarik. Une hartan sinistu zuen Jesus pizturik zegoela. Eta bero bestek bakoitzak bere esan genezake ibilbide pertsonala eduki zuen aiatu arte konklusiotara, batzuk seguru asko ikusi arte ere ez zuten sinistuko. Baina kuriosoa da, esaten dugu afari baten zeudela, eta Jesus agertu zitzaien beste 10, orduan Judas ere falta zen, 11-etatik 10 bakarra zeuden. Eta Jesus haiekin egon zen. Gero beste 10 horiek esan zioten Tomasi, egia da, bizirik dago berarekin egon gera. Eta jende gehiagok ere esango zion ordurako Tomasi. Hala ere Tomasek ez zuen sinistu nahi, ezin zuen sinistu Jesus hilda gero piztu zitekenik. Horregatik esan zuen salbi famatu hau. Nik nire behatzak bere hiltzezuloetan sartu arte eta nire eskua bere saietseko zaurian sartu arte ez dut sinistuko. Hitz gogorrak, baino berak hori sentitzen zuen. Horregatik gero Jesus agertzen zaiolarik, esaten dio ekatzu, behatz hori, ekatzu esku hori, eta orduan Tomasek bai sinisten du, eta bai halako jarrera edukitzen du nire jaun eta nire jangoikoa esanez. Bihotz-bihotzerik, eta horrela ikusten dugu Jesusek nola estimatzen duen humiltasun hori, ikaragarri. Ez bakarrik
lehenengotik dena ongi egitea, sekulan hankasartzerik ez egitea, dana perfektua izatea, hori ongi dago, baino badaki Jesusek askotan ez gerala olakoak, humanoa geralako. Eta garrantzi hori ematen dio humiltasun horri. Esan genezake, Tomasek sinistu nahi izan ez balu ere, esaten zuen fantasma bat da, banoa, hemendik edo izango dena, baino ohartu zen baietz Jesus bizirik zegoela, eta orduan modu hortan eskatu zion barkazioa. Jakina, Jesusek erabat barkatu zion, beti barkatzen zuen bezala, eta gainera eman zion halako, nik esango luke, gaitasun berezi bat fedea transmititzeko. Apostolu guztik munduan, garaiatan, ezagutzen zen munduan zehar, sakabanatu ziren, eta Tomas hain zuzen ere Indiara joan zen. Eta India, pentsatu behar dugu, lekutan zegoen, baina ere urruti dago, baina abion hartuta 12-13 orduz aiatu gaitezke. Baina garai hartan Indiara joate izugarrizko bidaia zen. Eta bat baino gehiago bidean geldituko zen gainera. Eta aiatu zen areaino, eta hantxe aritu zen Jesusen berri hona zabaltzen. Hantxe sortu zituen kristau komunitatea, batez ere Indiako hegoaldean. Kerala eta Tamil Nadu estadutan, gaur egun Kerala eta Tamil Nadu die, eta hor sortu zituen Tomasek halako komunitate kristauak mende askotan nolabait isolatuta egondu direnak. Ez dute halako harremanik eduki mendebaldeko kristauekin. Halako ustura bat ez zegoen haien inguruan beste kristaurik. Han inguruan zituzten hinduistak eta musulmanak. Baina beste kristaurik, han inguruko zeatan, mende dezentetan etzan egon du. 16. mendetik aurrera bai, hasi ziren, gure San Francisco Xavier joan zen, portugesak, eta olakoak batez ere zona guzti horietara, eta berriz ere aiatu ziren, nolabait komunitate txikiak sortuz, han Indian eta inguruko lurraldetan, baina pentsatu behar dugu mende askotan, erabat isolatuta egon zirela kristau horiek, eta eutsi diote 20 mendez edo 21 mendez eutsi diote Tomasengandik hartutako fedeari. Eta oso komunitate biziak dira, gaur egun ere bokazioak eta kristau bizia, eta oso tinko eusten diotenak fedeari. Tomasek, naiz eta beak, esan genezake, zailtasun hori eduki sinisteko, gero jainkoak eman zion gaitasun berezi bat fede hori transmititzeko. Eskatzen diogu, guri ere eman dezaigula sinisteko doaia eta gure ingurukoekin sinismen hori konpartitzeko ere. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan oso bereziki Indiako kristauen alde. Han ere, zenbaitan zailtasunak, persekuzioak, komplikazioak, leku gehienetan minoria dira, eta haien alde eskatuko dugu. Tomas apostoluaren bitartez, jangoikoak fede hortan sendotu ditzan, eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santua bereziki Carmen Baraibar eta Andres Zestau. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizugu eskaria. Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Zor dizugun zerbitzua eskainiz, apalik eskatzen dizugu jauna. Zaindu ditzazula gugan, gorespen opari hau eskaintzen dizugunongan zure doaiak. Tomas apostolu santuen egunean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotza,
eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko guzti du beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Apostoluen oinarri gainean eraiki bai duzu zure eliza. Mundu honetan betiko izan dadin zure santutasunaren ezaugarri eta gizon emakume guztiei erakus dezaien salbamenaren berri ona. Horregatik jauna, orain eta beti, aingeru talde guztiekin batean, bihotz batez kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, dira guztiek, gaito jauna, zero lurra, berderik dauzka, zure bizia, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta bizuzera barraberan zure bizuzera aurregoa guardiana. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzara. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean, joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Carmen Baraibar eta Andres Zestau. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zerrendatzen zara, santua izan beti zure izena, eta horreki zure erreinua, egin beti zure nahiak zeruan bezala lurrean ere, eman duzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, bere gure zorena eta barkatzen diok ezkero, eta ez dute dira eraman
gaitzazu aitzatik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zailera. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa. Zukentzen dezu munduko pekatua, errudun jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, errudun jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, eman guzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jaunari eta ez dira etxan sartzeko, baina esasun bat eta zezatuko naiz.
egin dezagun otoinuz. Hoi Jainko, zure seme bakarraren gorputza hartu dugu egiaz sakramentu honetan. Egizu arren Tomas apostoluarekin batean, fedez, gure Jaun eta Jainko aitortu duguna, aitor dezagula gure egitez eta bizitzaz ere. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, Jauna zuekin, beninka zaitzatela Jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte Jaunaren pakean.